Oso ondo? Ni, bueno, oraindik ere pizkanaka ajeari buelta eman nahian. Izan dugu ezkontza, izan genuen ezkontza, eta egia da, jendea egiten dela pixka bat zoratu, Eta zoratu ezkontzetan, itxura aldatu ere bai, nolabait. Han banketean ginela, eta... Oso guapo egon zinen, Bi esker txalo ero bat. Oso guapo egon zan, bai. Ausartegi batzuen izte, hori ere zitu baina. Bai. Hori, maitik altxa eta batekan izkinatik. Miluze! Denak entzuteko moduan, eta handi pixkatera, Miluze, lala! Eta arrotzen joan izen arte beraren gana, eta ama, mesedez, poliki, zatotzera aurre lehiakideak, nire ama! Aitor eta Eider, Aitor eta Xabi, Alba eta Joseba, nire zainea da! Miluzekoa! Bueno, ezkontzak, ez da? Eta amak. Ba! Aitor eta Eider igual etxien. Bai, ez da? Amak aipatu ditugu, zuena, da? Ze, Ama? ama. Aizena? Bai, neski. Flori, bueno, Lore, depende. Nola? Flori deitzen da. Flori? Nahiago du Lore. Lore, eski. Ja, horretzen gabe ari gara, ez da? Izenak, zuek ere degainatarrak, nola euskaldun du abizena. Ama ere trama berean sartu da. Dena dela. Bai, politzia amaren izan ezin da, ama. Ama. Guretzean esaten diogu, ama. Galdera zetu lertu. Eski, Eider, zu nola esaten diozu? Ama. Baita ere, ze ondo. Amargarren saioa gurean! Lekua ondo, bikain hartuta, merezita, 4.700 euro pilatu ditugu. Flori sorta bat, esaterako? Edo bi. Oparitan, Amari? Oitu. Bai, ez da, ze etengabe aipatzen dugu anaia gaztea, eta berarekin ere partekatu behar dugula zerbait. Amari ere, gurasoi, opariren bat. Detaietxo bat imarko dugu. Ondo. Gainontzean gaurko, ze asmo, edo? Ja, ba, hode, zakuea senditzen dugu gero ez da gertugo, ez dakit, ez dugu gafatu nahi baino. Berez behar luke ez da, Eider. Buruak aldatzen duelako, ez da? Eider, zatozi lehenengo enta, ondo pasatu, Bai, aurrera egin. Horrendikan ondo pasa ere, baina zakuarekin hobeto finantzu batzuk pasatzen da. eginda, ja, ikusten da urbilago, Bai, bai. Balantzan oraintxe Eider, ondo pasa edo zakua. Zakua Bai, ez da. pixu handia. Prest gaude, saio batean zehar oso gaizki basatzeko. Gero Total, zakua emango badugu, ez da? guztiz. Bueno, zuek saiatu gozatzen, orain arte. Gozaratzen ere bai. Haupa, Flori, zure seme alabak, eta zorte hon, animo. Antxon Xabi zen moduz. Darki. Ondo, hirugarren saioa dagoeneko. Bai. Ondo, denbora badu aurrera. Finalik ez? Txaiku tokatu. Bai? Bueno, tokatu. Inarri zaten pizkat irabazi ere, ez da? Sokatiran tira Suerteak ere jokatzen du, Bai, ondo. suerte izaten da. Eta nervioak. Eta kontra ju. Hortan ja, pixka bat lasaitzen hasiko ginen, Antxon, ez da? Bai, gaur lasaiago, bai. Ondo. Ondo, gogoratuko, Antxon, zu sortzez elgoi bartarra, baina ja azpeitean esan zenuen adoptatuta. Bai, onartuta. Onartuta, ederto. Behar da horre pasa ez dakipa, proba sortaren bat, Ez, jende jatorra dira, orokorrian gehienak. Oraindik ere uste dut proba ez zela amaitu, orduan segitzen du Paspare, diplomazia, bai, praktikatzen. pelota pixka bat egin da. Seme alabak lagunek, eta... Hori da. Bueno, hementxe familiak eskatuta, Antxon, zeure emazti alde batetik, Xabi, semia bai bestetik, etorri, honek edertu egingo da bita, Xabi, pozik egongo die, etxien. Oindik ez. Ondik ez. Hirugarren saio duzu, Bai. Oparireman nahi izango dute, Xabi. Hori ba. Bai, bere egin dute dirua zuzenean, Diru, Zergatik, imaginazio dut oso ankerrak orain. Doazela aura miluzera da, ekar dezatela dirua bueltan. Eurek preste egongo lirateke bueltan, zuek etxerako bide hartu beharko bazen dute tamalez eta, zuen leku hartzeko? Bere, galdetu ber. Igual gaztetxoen saioan igual engainatuko ditugu guk. Oindik 18 urte etzauzka, eta. Zemat falta? Kalkulo zailak? Ez, neriai bat. Nere alaba ere bat. Bueno. Semie honea engaina gaituna etortziei, ondik lau falta. Pixkanaka. Eta momentuz zederra izango dan zabek ikusti bai telebistan. Xabi, ikasliek begire eukiko zuz? Bai, aurtengo ikasli hona dita, beire hongo jo. Esan nahi duzu aurreko urtekoak akaso... Bueno, ez dugu zehaztuko, baina... Aurreko urteko bitile podiumin. Vale, ondo. Antxon eta Xabi, gu oso pozik, zuek ikustiegaz, ongietorri Gabon. Alba eta Joseba, Gabon. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Urduri. Hemen, urduri. Bueno, hemen, eta ez da bia portutxa. Hemen gaudenerako gaizki ez gaude. Nondi gatoz, Alba? Sakanako herri txiki batetik, Egiarreta izena duena. Izena du, barkatu? Egiarreta. Egiarreta, bai. Eta ni Gorlizetik, Bizkaia. Gorlizik. Eta guk topo egin dugu non? Unibertsitatean. Bai. Ara. Zer ikasten? Nik azetaritza. Eta ni publizidadea. Bueno, gizarte zientzien fakultatean, ez da? Bai. Horixe. Fakultaterik bikainena, izango dugu, idazki? Ez da txarra, Altxor handiak eman ditu fakultatean, bai.
Gainontzean, ze haue, begira, ipatu ditugu lehen adin kontuak eta 18 urte bete berritan. Bai. Aspalditik izan dugu asmoa, helburu modura da, miluzera joan Bai, dugu. baina ez geneukan batera ikusita, osea, geneukan intentzioa bere aldetik eta batean aurkitu ginen unibertsitatean eta esan genuen, pues venga, aurkitu dut bikotea. Izan zen lehen begiradan eza, miluze bat. Hori. Lehen irezako modukoa oso ondo. Eta etorrita, Joseba, zein izateke helburua. Bale, disfrutatu ondo, ondo azizara, baina zakua irabaziko bagenu, diru horrekin. Bidai bat agian, eta gero ahorratzea. Unibertsitate urteak luzeak dira, orduan. Eta gero Erasmusa badator, ondo. Hortarako asmoa ere badaukagu. Baita. Albak zer dio, bidaia nora egingo dugu? Ni ez daukat leku konkreturik. Osea, gustatuko litzaidak jutea hori, munduaren bitartean. Zora barri, gozatu bikote hortarako da, Mila esker. Ongi etorri eta lanien hasi laster hemen badago eta zer irabazi. Miluzeko zakuan 38.500 euro. Eta publikoan, dotore eurek sortutako merchandising-a soinean dutela, Laudio ikastolako lagunak. Zer jatorra, seguru? Alba Joseba, lanien hasiko gara eta zeuek erabaki zer egin nahi duzuen? Potokumeak triboren berbak edo ikusi-makusi? Potokumeak. Oso ondo. Aitor eta Ider? Ikusi-makusi. Bale. Triboren berbak. Antxon eta Xabirentzat. Bai. Ondo. Aitor eta Ider ikusi-makusi eta, bueno, jateko kontuek. Batetik sortzira, elikadura osasuntxua inzuzen be. Arrautza, oliasko bularkia, izokina, sardina, letxuga, ziazerbak, eztia, olioa. Sardina. Lau. Ziazerbak. 6. Oliasko bularkia. 2. Olioa. 8. Letxuga. 5. Eztia. 7. Arrautza. 1. Izokina. 3. Erakustaldia. Beste egin. Ze ona. Hau da, ondo astea, Eutxi horri, puntu, Donostia. Ondo. Harri, herri jatorra, zaratatxo ere bai, azpeitia ez da? Isilenak eta ez zarete. Ondo dago hori, Bueno. Ari naiz horre krisi diplomatiko batean sartzen? Azpeite oso herri, bai. Presentzia handiko... Ederra eta parranda ona, eta bataz de mutil guapuek. Begira, hemen txepare bat. Bueno, lego ibarra azpeitia. Hortan azpeitiarra, noski. Hotxekin egingo dugu jola, zerne beraz. Hemen txeberbak. Eta guazen, elurra. Mara. Noski. Biotza. Antxon. Top. Mailua. Pampa. Oso ondo. Eztula. Tuyu. Tuju, bai. Kanpaia. Dan. Ostoak. Siri. Elurra, Xabi. Bat. Bat. Mara. Hori. Biotza. Taup. Mailua. Pampa. Eztula. Tuju. Kanpaia. Dan. Ostoak. Fir. Ibaia. Siri. Elurra. Mara. Biotza. Taup. Mailua. Pampa. Eztula. Tuju. Kanpaia. Dan. Ostoak. Ibaia zurru. Ziri zertan elurra. Ziri, eurimea edo bai. Ziribiria edo. 50 ondo. Alba eta Joseba, txirritatxo ezagutzeko momentua. Iritsi da zuentzat. Momentu garrantzitsua. Bai, Joseba, erabiltzen zu txapela, Aitonarena? Ez asko. Baina inoiz jantzizu? Bai, kuadriagaz jartzen du. Oso ondo, ederto. Albazuk? Oso modan daue. Ez. Ez dut jarri oraindik. Baina, bueno. Baina oraindik bizitza... Igual egunen batean jarriko dut. Experimentatzeko, bai. Balba, Joseba, zuen oinak eta hitzak agertuko dira. Eta bertsoa. Txapela hemen ainda. Ezagun. Berdin munduan. Antena. Artilezkoa ta. Borobila.
erdian dauka. Antena. Burua goxo mantentzeaz. Gain. Saritzen du. Barrena. Guri gehiena gustatzen. Zaigu. Perretxikoek. Dutena. Bueno? Bai, egia da, foto txiki bat ere joan dela da. Eta antena gehiegi, aukeran, bost, zuzen, 50 puntu, Ondo. Zora, harri. Eta inizio batzuekin aurrera ingo bagenu, zesanik ez, ezta? Aitor eta Ider, asera bikaina eginda, asera horri jarraipena bateko prest. Beti. Hartu lekuan mesedez, Antxon eta Xabi bestaldean. Eta guazen, lehenbiziko errondara. Denbora. Korrika. Korrika. Bai. Aldein, korrika. Korrika irten, korrika arrankatu, hasi. Zer da hori? Esprina, egun metro proba. Esprina. Edan. Kaina. Batidua. Batidua egin. Batidora. Batidora gainezka egin. Batidorak saltau. Txipristinak bota. Batidora tapa erten da. Bai, oso no. Bai. Lapurra. Ia. Kartera lapurtu. Zer egin dio? Eman. Lapurrari, kartera eman. Bai, oso no. Bai, hori da. Nik aukeran, lapurrari aurre egin baino, tori eta hartu eta... Zuek puntu nahi zuie, bakien emongo txuti, Iruroina puntu, biko eskatu barik! Bai, eskatu barik! Zer den, Antxon eta Xabi eskatzeko prest ere, bai, ezta? Estrategia antolatzen ari dira. Bai, argi daukagu? Estratega bea da. Zeina zi. Ondo, erabaki dugu, ezta? Bai. Bartulekua, Alba eta Joseba. Ea estrategiak ze fruitu ematen dituen. Animo! Eta denbora. Zezenaren itxasa? Ez da zezena. Deabrua? Deabrua? Non? Lurrean? Non. R? Deabrua, R? Deabrua, non. Zuan? Non. Zeruan? Munduan. Bueno, bigarra. Lurrean? Zuloa? Bai. Kamisetan. Kamisetan zuloa. Ez. Zuloa kamisetan sartu? Ez. Berdina. Nolakoa da? Txilborra? Nolakoa da zuloa? Haundia? Ez. Beltza, zulo beltza. Bai, oso ondo. Eta? Dantzatzea. Bai. Bals, dantza? Dantzatzen pisatzea hanka. Oina. Bai. Zapaldu dio, ondo? Bai. Bai. Eta? Deabrua? Non. Lurrean. Itxasoan? Non. Zuloan? Miluzen. Azpian? Infernuan? Infernuan? Hau infernu bat. Hau infernu bat. Aipatu dugu pentsakuntu batean, deabrua zeruan. Bai. Bai, ez genuen ulertu. Sekula ikusi gabeko kontzeptua, ez da? Beti nabil esaten. Hau programie... Infernua! Hemen! Berroina punta batzuek. Zake gustora, Infernu txiki ontan, noski. Alba, Joseba, zuek ere prest. Hartu lekua ba, Aitor Eider bestaldean. Veteranoen laguntza izango duzu gainera, beraz. Ozen puntu bila. Demora. Platera? Sartagia. Bai, eta? Sartagia zutan. Bai, su hartu du, bai. Bigarrena? Etxea. Teiatua? Ez? Mendian gora. Mendian korrika. Mendian korrika. Erori. Mendian korrika. Eta hirugarrena? Bien artean egin, Kebab, durum. Ez. Txakurra, beia, hartzaia. Ferratzen, zalia, zezena. Ez. Ardia. Oreña. Ardia, akerra. Ez. Beia. Ez da beia. Titia ditu. Joseba, baina zein da ekintza? Zer egin behar duzu? Ferratu. Artilla kendu ardia ahí. Animalia da? Esnea atera. Animalia da? Akerra. Ez. Beia. Zeruna. Aria. Ardia. Ez. Aria. Bestea. Akerra, no sé. Akerra ikizne gutxi. Hauntza gazta. Hauntza! Barka.
Zainak hauntza jetzi infernuan. Bai, ez da, irudiko gor xamarra izan da, ze Josebak hauntza jazteko makilka hartu du. Bai, lehenengo negon animalia ulertzeko. Eta alba beran buru jazteko. Bale, hauntzen eskubide hona alde. Babi, beste 40 puntu. Ikusgarria, bai. Eroglifikoak. Eroglifia daukagu bajan. Bai. Bai. Arrazoia edo? Krisi... Sakona. Ez, nervioak. Bai. Nervioak. Udurita zona, esaten dena. Bai. Baitor eta Ider ikusi, pantailan, da beste gudin oso urduri jarri zan. Gaur ere asmatuko iziate biak eta... Dorduen, ez dakite erantzule zarete. Aitor, Ider. Utzi dizkigun eroglifikoak hauek. A ver. Lehenengoa, denpora. Saiestu dugu. Bai? Ondarria. Onda... Rizkoa. Ez? Zer da? Ondamendia. Bai. James Bond ikusten dugu, bekenduta ond. Eta amendi bat ikusten dugu. Amendia, ondamendia. Osondo. Zizira pixka bat kostazaia. Ondo. Eroglioren konsola bendurako. Eroglia oxigenoak entzen. Eskerrak. Bale, Aitor eta Ider bigarrena. Baskaltzera dator. Martx. Bai? Dios, ez da gitzen. Eda argitarrekoa gainez. Bai. Baskaltzera dator. Argitarrekoa. Martx? Martxel. Martxela. Martxela ez? Martxelo. Bai. Hello. Mark Simpson eta Elo. Martxelo. Argitarrekoa. Bai. Ondo, Martxelo, ederto. Eta eroglio urduri berriz ere. Ezagutu gabe ere asmatu egin dute. Un puntu, bikote. Antxon Zabi baia krisi areagotzen dio zuen. Erogli hori. Danak asmatuta, lehenengoa denpora. Txapelketa irabazi zuen. Venga, zer? Iruze... Ez. Iru segalari. Iru segalarik. Iru ez, kendu. Segalariek. Segalariak. Bai. Iru ze ikusten ditugu plurala nahi dugulako kasunetan, eta ze horiek egalariak dira. Segalariak. Osondo, ederto. Probatu dugu, sekula? Segan aritzea eta? Ikustea hobeto, ez da? Ederra da ikusteko, Ez dugu beharrik. Egiteko baino. Egiteko gogorra. Gerriak eta. Hartu da nik segalate. Gabidontok ekarri txalan programara. Noski, hartu. Eta berak, bai, pizu, Noski, kirol gogorra. Antxon Zabi, bigarrena, denpora. Oraindik ostoak daude, hasi irakurtzen. Astoa. Bai? Asto gainean A. Artoa. Artoan. Esan zu, bale? Astoan ikusten dugu. Astoan, ez eta erre hori ordezkatuta, artoan. Urratx, nola joan garen, txokun, un puntu. Ondo. Alba eta Joseba, seguru eroglifikotan oso onak zaretela. Ea. Bai, ez da? Alba erakusteko gogoz? Bai. Lehenengoa denpora. Faltan botatzen dut. A. Bai. Nolakoa, venga. Agarbia. Ez. Amona. Ez. Venga, ze berezitasun. Azuria. Ez. Akolore, amatxo, amaitu. Aitona. Nolakoa da? Nahi Borobila. Ustez bat, zartuta dagoena eta besti berria. Aberria, nahi genuen. Aberria. Vale. Hala, Joseba, aberria zuekin, animo. Bigarren erabidean. Bigarrena, denpora. Ogia oraindik ez da. Mugitu. Ez. Mantendu, mugildu. Ez. Ze ikusten da? Bi mundu. Bale, egin eragiketa. MG. Gundu. Bale? Bigundu. Bai. Bigundu. MG, bigundu. Bigundu, oso ondo. Eroglifiko gogorraria egin zorrotza eta... Erroita margundu. Oso ondo. Aitor, Rider. Komo dina ez da bigundu oraindik, Gogor dator, ia lortzen dugu. Miluzeko eskua. Entzun egiten gaituzte. Sona kantua, Ze eskualoi taldetan jokatzen du gaur egun Nicole Wiggins kirolariak. Bera-beran, Zuazon, Bidasoan, Nizan. Bera-beran.
Bokala? A. Eta entzun? Zerruko izarrak iztiratzu, daudenean arreta jarri hauetariko batean hortzian piztu eta ies egiten badu, ari begira dezio bat eskazazu. Bale. Zetaderen bertxioa egin du adimentxuk, hemendikat, pehatxe sukarra, eskixu oskorri. Eskixu? Antxon, Xabi? Hemendikat. Tarararara. Talentua behar donetarako, Noski, Garai hartan zesanik ez? Bokala, Antxon, Xabi? Eba idinot asmatzeko, nik kantaz jakinerren ez daukat talentu berezirik. Bueno, baina beste asko baituzu. Noski, Baizuk, adimentxu, harrapatzen zule. Bale. Sintonian gaude. Aurrera. Zein da hizkuntza mintzatu gehien dituen herrialdea? Txina, Mexiko, Errusia, Papua Ginea Berria. Hizkuntza mintzatu gehien? Uau, zer erra, zamat izango dira. Aniztasun gehien duena, alegia? Osa ez iztun gehien, sino... Hizkuntza mintzatu gehien. Hizkuntza ezberdinak. Venga, Papua Ginea Berria. Ondo. Vale. Bokala? I, eta askatu dira? Bai. Komodina gogor zetorrela esan duguta. Ez da bigondo. Entzun egiten gaituzte? Gai bati buruz hitz egin eta mugikorrean agertu. Zenbatetan, Urduritzen nahi pizka bat, kontuak, Oso ondo! Komodina, bikote! Antxon eta Xabi, ia puntuak eta komodina lortzen dugun bigarren eskua, zuaitz gurrutxagak esana. Ara, sozio. In English? Perhaps? Nor da Bilboko zuri-zuriaren arkitektoa? Santiago Calatrava, Antonio Gaudí, Jose Maria Basterra, Enrique Paltza. Ni Santiago Calatrava zango nuke. Bai, noski. Oso ondo. The one and only. Bueno, gero zubia berriz ere egin eta... Bokala? Bueno, ez labantuteko tiratxu batzuk. Hori. Entzun talde txarrau. I'll be watching you. Banorzan The Police taldeko abeslaria? Antxon, abestuten ibiltzara. Bai, Sting. Andy Summers, Phil Collins, Peter Gabriel, Sting. Sting. Ze guapo dago Sting, ondino. Bilbon ikusi genuen, duela urte bete edo, eta... Makina. Bokala? Ba, hortxe. Aurrera. Zein da argazkiko pertsonaiaren izena? Conan kapitaina, Conan ankerra, Conan barbaroa, Conan maltzurra. Conan barbaroa. Hone bai sasoia, Buah, ze beso, Ja. Schwarzenegger. Este bokal bat? Eta, aurrera? Aurrera, Entzun. Naizta igual etzenuen gaur protagonismorik nahi, ama hau zuri eskeni, gabe enengoke lasai. Nor dentzun dugun, bertsolaria? Ametxar Sailuz izan da, Beñat Gaztelumendi, Sustraiko Lina, Igorre Lortza. Ni sustrai esatea nihua? Ez. Ametxar Zaiuz. Ez. Ina Gaztelumendi. Euski. Oso ondo. Ze gatorra Beñat. Bokala? O. Eta askatuko dugu. Esan? Historioa zuzen kontatu, txistean ezkutatu gabe. Tristean ezkutatu gabe. Txistean, markatu. Ondo! Txistean. Humore gilea baita, noski. Alba eta Joseba, hau zuen aukera. Hirugarren eskua. Izaki Gardenak taldeak esan da. Zumarrako zein baselizatan egiten dute ezpata dantza Santa Isabel eunean. Antioko baselizan, Sandaili baselizan, Santa Luzian, Ama Xantalen baselizan. Bota bat? Ama Xantalen baseliza. Zerotea?
Santa Lucía Baseliza. Antillo. Antioko Baseliza. Ederto. Bokala? Ikusi egin dugun azken oholtza Zumarragan, eta bertan... Egira, leku dotorea. Gertuko da. Ondo. Alba eta Joseba entzuna. Zeleko ederra. Krisketin fina Claudion, zondo. Ze filmetako soinu banda entzun dugu? Little Miss Sunshine, Captain Fantastic, Her, edo Lady Bird. Little Miss Sunshine. Ze polita pelikula. Ondo. Bokala, Alba, Joseba. Eta segi lanean. Erne, zein euskal musikarirekin nahaztu dugu? Che Guevara, Olaia Inciarte, Ola Salvador, Sune, edo Izaro. Izaro. Hola, Salvador. Ze guapolat. Noski ba. Badako mozorrue. Salvadora, kasuntan, herriarena, eta... Eta askatu? Ez. Alba eta Joseba. Entzun. Nola du izena Ainu Betaldearen abesti honek? Kanpazar, 1985, Kanpazar, 1980, 1985, edo, 80. Kanpazar, 1900... Ai. 1512. Hori da. 1985. Ezakit. 75. Eta zer? Benetan? Ez da kupidarik? Argi gutxirekin askotan hobeto ikusten da. Zea besti polita hori. Ze politxe da. Apa, basaguren, eta kompainia, hirugarren kompainia. Eta markagailuak adidanok onela ditugu 210 eta 3,2 Donostian, Azpeitian 370, 210, Egiarreta Gorlitzen. Zein da zuzena? Talde bat agurtu beharko dugu, proba hau eta gero, atzetik Alba Joseba, baina ez dago ezer erabakita. Animo, Aitor, Eider, zebe kasita. Herri, kulturan, sortetxearra ekartzen dute. 13 zenbakia, atzak gurutzatzea, gatza isurtzea, jamsa, urarekin topa egitea, katubeltza, aterkia etxean irekitzea, ezkerreko hankarekin jaikitzea, ispilu bat apurtzea, 4 oztoko irusta, eskailera azpitik pasatzea. Vale, 13 zenbakia. Sorte txarra, 13 zenbakiak. Halako egunetan kontuz, eta bar. Katubeltza. Bai. Ezkerreko hankarekin jaikitzea. Antzinako erromatik datorren uste hau? Ispilu bat apurtzea. Arima islatzen dutelakoan, eta... Da, zati txuto matzun zeue bai. Ondo, kontuz, metafora. Antxon Xabi. Eskilara azpitik pasatzea. Miramonen ez dago erraza, uste obrata. Aterkia etxean irekitzea. Antzinako Egiptotik datorren sinesmena. Gatza isurtzea. Ba, azken erantzun zuzena. Urakin topa egitea. Unble, Azpeiti. Ondo! Azpeitien hori. Azpeitin, bargatu. Bigarren taula, Antxon, Xabi, zeu ekasiko zarete. Euskaltzaindiaren arabera, zuzenak diren hitzak. Kontuz, ondo pentsatu, grafiak eta bar, arra, ametsa, urkoa, ontza, historia, erbestea, ertza, arana, leuna, eskerra, horria. Detaile asko. Bota. Ametsa zuzena da. Noski ba. Testetarekin arbola ere badalako, ametsa, eserekin gauetan egiten duguna. Alba Joseba. Arra. Mearen kontrakoa. Horria. Papera, hori da. Eskerra. Eskerra zetakin. Ondo. Bizek, eskerra erakutsi eta eskerra eta eskuia. Oso Alba Joseba. Arana. Fruituak barkatu ez eta gitarama, atxerik, ondo.
Aitor Eider? Ez, bale, ez. Zein ez? Dale, erbestea. Bai, no sé. Ez zara ama, atxerik. Komodinak dituzu bezuek, Antxon, Xabi? Historia. Historiak atxe dara ama, historiok ez dara ama. Historio atxe barik, historia atxerekin. Alba Joseba. Zebe bakarrik. Hegaztia atxerekin, txokolate ontza atxerik gabe. Txokolate ontza bat. Oker bakarra dago. Alba Joseba, planto egiteko aukera dukazu 60 punturen. Baina puntuak beharko zen dituzkete. Bai. Bai. Ez. Bi zuzenak dira. Ertza. Maiztasun unitateak atxe dara ama, bai. Azkena. Leuna. Atxea soberan hor. Urkoa behar genuen. Opa. Lagun urkoak atxe du, bai. Bai. Beste aukera bat, Alba Joseba, 3. errondan lore izenak dira. Vale. Geranioa, burupila, kala, hortentzia, lilipa, zanga, txillarra, ziklamena, zikoina, jasmina, lanperna. Geranioa. Politaskoa. Aitor Eider. Nik, hortentzia. Lore handi duna. Ziklamena. Bioz formako oztoa ditu, honek? Kala. Bai, noski. Komodina. Erabili. Baten bat, txikiera. Lilipa argitu da. Jasmina. Useintxu ederra. Alba Joseba. Zikoina. Paristi datozen hegaztiak, eta? Aitor eta Eider. Komodina. Komodinak txillarra argitu du. Eta errematatzeko aukera. Antxon, Xabi. Burupila. Edo bitxilorea. 150 puntu. Antxon eta Xabire markagailura. Eta markagailua zenala ditugu 210 puntu. Donostian, Azpeitian, 650 210 Regier eta Gorlizen. Alba eta Joseba, alegindu gara ba, aurrera egiten. Saiatu gara. Ez daude barkatzeko, arerioak. Merezi izan du dena den esperientzia? Bai, ondo pasatu dugu. Ongi egonda. Gustora aritu zarete. Bai. Gainera aipatu dugu, lehenbiziko ikasturtean gizarte fakultateen zientzia, edo gizarte zientzien fakultatean, hobeto esan da. Urte batzuk pasata, igual hemen txegite den topo egingo dugu. Bai. Ados? Espero dugu, ea. Bai. Apo, bikote mila esker. Alba Joseba, eskerrik asko. Aurrera minuzen, Aitor eta Eider. Bueno, hortxe komodin bat bidean ere galduta, eta... Eskerra komodinak. Aurrera egitea ia zirutatuta geneukan. Beraz. Antxon eta Xabi dotore, Indartzu. Azken erremate bat ere bai, eta... Ziklamenak eta ondo. Noski bai. Ama det lorazalia. Bai. Zerrik asko, ama. Begira, iraketxitako guztia batik noski. Hombre. Begira, orain, zuen alde, privilegio hori, erantzuten lehenak, Aitor eta Eider izango direla sokatiran. Ados, hartu lukua bi aldeek eta guazen sokatirara. Denbora, ze arrain espezie da Tunus tinus? Atuna. Boi. Zein euskal hiriburutan dago erorien monumentua? Gasteizen. Iruñean. Zein da gure egutegiko 9. hilabetea? Iraila. Iraila. Ze bertsolari eta idazlek egin dio uko 2025ko igartza sariari? Paso. Saio Alkaizak. Gaueko 11etan lokartu eta goizeko 6etan esnatu bagara, zenbat ordu egin ditugu lo? 7. 7. Zen norabidetako haizeari deitzen zaio ziertzoa? Mendebaldekoa. Ipar mendebaldekoa. Nola deitzen zaie ezkerreko eskua erabiltzen dutenei? Ezkertiak. Ezkertia dira. Ze aktore da Carmele izen bereko 2025ko filmean? Jon Laspiur. Jon Laspiur da. Nafarroako ze udalerritan dago Sorginen museoa. Zugarramordi. Ondo. Bilbo ostean, zein da Euskal Herriko hiririk populatuena? Donosti. Gasteiz da. Zein beste izenez ezagutzen da Trikuarria. Paso. Dolmena.
Zein euskal lurraldetan jaio zen Katxali Miner kazetari eta idazlea? Hernani. Gipuzkoan jaio zen, zein mendetan idatzi zuen Dantek Jainko komedia? Hemezortzi. 14. Zenbat urte bete ditu aurten Gatibu taldeak? 20. 25 bete ditu, zein dantza motatan nabarmendu da? Bai. Herria bai, lurraldea. Galdetu dugulako, jakin duzu Hernani arradala gainera. Aitor Reider, ondo? Guk ere ezakik nola jokatu orain, ez da, nobeda, ja. Lehenbizikoz finali jokatu da, Gutze pozik, hemen txe ikusiko zaituzte guleko. Urrengo miluzen, hau pasue! Animo, ezarte. Ara, berritasunak, miluzen, finalean dira. Estreñako, Antxon eta Xabi. Ondo ez da? Espero baino gehiago, indeu. Topa egiteko moduan. Eta lehen aipatu diazue unble-enble, hori dela? Hori askoekin. Hori askoekin. Bueno, beste herrietan ere egin daiteke, ez da? Nahi duna egin dezake. Vale, baina sortu bertan sortu bat, Jatorriz, askoitiaren asmakizuna omen da. Pozik noski, nerviotxo batzuk ere pasata. Eta pasatzen. Bai, Zetzu gabe. Antxonek begira ere zorrozu egin du finalerako, badez bada. Ba, zorrotz, begiratu, zakuan, jokoan baititugu. Erne! 38.000 ponte! Eta 50 euro! Eta txaloak ondo zorroztuta noski, Laudio ikastelako lagunak. Aupa! Oso publikoa. Bila esker. Deialdi etxeko gurekin bat egiteko finalaren momentu iritsi dalako. Kontakotzetik kontu bet? Kontatu kontu bet? Dinote, biografikoa da. Noski, Zubota 40 urte atzera, neu 10 urte gazte edo. Dorduen, irakaslie, gimnasiakue, esaten. Gu, 10 urtegaz baser... Izena? Soinkera? Ez, zindesan. Bueno, gu 5.-6. mailan. Neskak ginela oso handizek, da mutiltxu batzu txikizek, eta dorduen zan mutil... Bera, pri! Altura jauzia itxeko. Bale, ados. Neskak bat 30, mutilek bat 40. Nola? Da dinonik. Bueno, izango da alturaka. Bai, ez da, edo? Ez da izango mutil txiki bat edo nik edo. Esan zenion irakasari, izango da alturaka, edo? Eta esan zan, mutilek, neskak egun da, 40, ilaski, serrano, egun da, bat 50. Bat 50, zuri, Da bestela, eta aldatu behar, da saltatu behar, tolako gauzek. Dordun geratu ginen, neskak, egiteko greba bat, esateko, hau ez dela posible, ya está. Ez dela posible, beste gauze batzuk. Ondo, ume humetatik, Serrano borroka humetatik, Ni hablan handizena. Bueno, kontu da. Batzutan, gure eskubidek aldarrikatzeko, beste batzutan, ez tablako inor lehiatzen, zure kategorian, pilotari oso nazara, herriko plazan onena zara, baina ez dago neskarik zure kontra egiteko, eta bueno, mutilekaz, zabiltz. Antxon, Xabi, gaurko finalean. Gizonezkoekin lehiatu dira txapelketa ofizialetan. Kirolari ezberdina datoz, eta jakin nahi duguna da, gizonezkoekin lehiatu diren txapelketa ofizialetan. Denpora. Larisa Latinina. Jaki Tonawanda. Kati Ledeki. Nora Mendizabal. Hostia. Nora Mendizabal. Ez. Babe Zaharias. Izaro Lestaio. Hostia. Esta idea. Venga. Carissa Moore. Jamie Anderson. Annemiek van Leuten. Maialen Txorraut. Maialen Txorraut. Hau ez ezko seguru. Simon Biles. Joder. Ega. Egiaztatu egingo dugu. Bostakatx. Bostakatx. Gimnasia artistikoa, boxeoa, igeriketa, eskupilota, beisbola, arrauna, surfa, txirrindularitza, piragua. Txaurra hori, txapelketetan ofiziala, o leheno humetan ibili dala esaten. Txapelketa ofizialetan. Baina ofiziala izintzezke... Gizonezkoek lehiatu dira txapelketa ofizialetan. Katie. Bai, ez da. Lehiakat? Leheno baino gerro.
6 akatz, leheno bost zaude, 6 akatzen baldin baitu du. Bota anagatzen. Egiaztapen bat egin, azkar, bueno, ez dauden porarik, aldaketak, venga zuek. Venga. Antxon eta Xabi, urrezko galdera. Hilda daude bi, denpora. Hilda? Ruzu, Larisa hori akautzago. Nahi duenak, ez diat nioz dut. Larisa eta Jamie. Ez zaizkizue ezagunak egin. Ez zaizkizue ezagunak egin. Ez da bat behar. Txorrau bai, baina txorrau... Ez que mutil egin ibili, igual afizionautan ibiliko gan, baina... Txapelketa ofiziala galdetzen gabiltz. Ofiziala alda afizionautakoa. Ez, txapelketa ofiziala. Berdin da, ez gendu inurre zautzen. Eskupilotan, Dabil, Nora Mendizabal, Baiezko eremuan. Bai, eta Euskal Herriko eskuzko herriarteko txapelketan historia egin zuen, lehen aldiz lehiatu den emakumea izan baitzen, gizonezkoen kontra. Izaro Lestaio, bai? Patroia, eta Getariako gizonezkoen traineruan aritua. Simon Biles, gimnasia artistikoa, Ezezko eremuan. Ibilbide osoa emakumeekin lehiatzen, egin baitu, orain arte behintzat. Anemiek ban liuten, Izena letze hori zaila. txirrindularia, Entrenatu izan da gizonekin eta ofizialki lehiatu ez. igerilaria da, Katzi Ledeki, Ezezko eremuan. Izarra handia, Eta gustora hartuko zuken aukera hori, baina sekula ez dualakoik izan. Jaki Tonawanda. Izen honekin, boxeoan, aurpegia apurtu. Baiezko eremuan? Bai. Larry Rodania, boxeolaria garaitu baitzuen Madison Square Gardeneko rinean. Maialen Txorraut. Piragüista. Baiezko eremuan? Piragüista, izan. Maialenek ere entrenatu izan du gizonekin lehiatu ez. Jamie Anderson elur irristaria ere ezezkoan behar genuen, Larisa Latinina gimnasta artistikoarekin. Baiezkoan, Babe Zaharias, beisbolean eta golfean gizonekin aritua, eta Carissa Moore surflaria behar genituen. Bueno. Ondo, 300 euro. Antxon eta Xabi. Xabik aipatu du. Diru horrekin. Soziadea. Afaltzea. Ondo? Opari batzuk bebai esaztu, Opari batzuk ere... Ez da oparirik onena. Opari bat. Afaile preparatzen norbait. Ondo. Oparia gehitu daiteke 1.000 euro eskuratuta. Afari asko zobea. Urrezko galdera horretarako. Hilda dauden biak, zeintzuk diren jakin nahi izan dugu. Aukeren artean, Larisa Latinina. 18 domina olimpiko, gimnasia artistikoan. Aspaldikoa, Hilda dago. 90 urte, ditu. Antxon eta Xabi, undian, lehenbiziko finala jokatu dugu, lehenbiziko zaritxo eskuratu ere bai. 300 euro zuzenean Azpeitiara doaz, momentuz, ia gehiago datorren, animo! Etxeko egietan plazer bat ala guztiok bat, tere gotiek, abuelo, mucho